Kaixoenei, gaur euskeratutako joku berri bat erakutsiko dizuet, kasu honetan Pro Football deitzen da. Pro Football, Football Manager bada, nahiko simplea eta, bastante gogorarazten duna PC Football klasikoa, ez? Agian, aukera gutxi horrekin momentuz, gogoratu behar da, Early Access batean dagoela, eta, euskaraz jolastu daiteke, eta erakutsiko dizuet orduan denboraldi bat jolastuko eta ikusteko nola dan jokoa. Hau da hasierako mezua, vale? Konfirmatu. Hau da hasierako menua, menuan, pues, hizkuntza euskara jarri barkotzen nukete, eta hori. Ez zuen gauzak aldatu ditzakezue, eta manager eta pro manager daude. Itxen gauzat behiratu behar dut. Uste dut ondokiko tela baino. Bai, vale, perfecto. Bueno, orduan. Ez netu goratzen inoiz zein dan, uste dut... A ber, hemen jartzen da, ber. Bai, hau nahi de jolastu. Manager nahi de jolastu. Vale, bi datu base daude. Real Club Database da aurreko denboraldikoa eta hau da aurtengoa, vale? Momentuz. Esan dute hau proban dagola, oraindik, datu base hau orduan haien arazoak egon daitezke, ikusiko dugu. Vale. Oso arrazoi obioengatik hau hartuko dut. Vale. Ta zeinekin jolastuko dugu, pues ez dakit, egingoet klasikoa dela euskal taldeak, a ber, Osasuna dago hemen, Atletiko dago hemen, Erreala dago hemen, Alabez dago hemen, eta ez dakit zergatikan horrek batzutan ez du funtzionatzen, baina, igual horrela aldatuko dut. Bale, horren bai. Ez dakit zergatik batzutan ez du funtzionatzen horrek. Kara, hemen bi daude. Pues, eibar hartuko dut ez, pixkat aldatzearen. Bale, jarriko ditut partido guztiak horrela jarriko ditut. Eta listo. Vale. Ogot ikusteko, haundit ingoet. Vale. Zait ikusiko, ikusi ditudan motantako joku gehienetan horrela jartzen dute pantalla orduan. Vale. Orduan. Hemen, pues, aukera ezberdina daude. Lehengo gauzen barko genukena langileak hartzea da, vale? Hau di entrenatzaileak. Orduan, atezaina jartzu, baina da atezainen entrenatzailea, vale? Gauza bat esan behar da, eta oraindik juvenilak aurkitza ditu, baina juvenilak ez dira hobetzen, bale? A ber. Juvenilak hartza ditu, baina ez dira hobetzen. Orduan,
beti esaten dut hori, porque nire asko gustatzen zait hori egitea, eta pues ez duzten. Vale, orduan hartu ditut, langileak, oain talde ikusiko ditu. Hau da taldea, vale, bai, ez daude ondo ordenatuta, baina ordenatuta dauden lai. Karo, igual horrela beto. Berez, egon barko litzateke beste aldetik, baina nik ezakitu baka, narrun... Aurrelari pila bat daude, baina denak posizio berdinean. Bale, ikusten ari naiz, ez daudela honenak jarrita, hemen daudelako bastante hobeak dian desente. Orduan... Hau da aurrelaria eta izan beharko luke hau adibidez. Hau irutzait egokiena. Bueno, vale. Entrenamentua. Entrenamentuan jarri ezakezue bakoitza aparte, tipo, hau hartu eta markatzen dezue bakoitzari zer nahi duzuen eman. Baita egin dezakezu automatikoa, nik automatiko egiten den normalean, eta listo. Kontuan izan, forma fisikoa da hau, forma fisikoa garrantzitsua, hau beti eduki behar dezue minimoki zainduta. Moralak esango dizue, ea baten bat, lekuz kanpo agontzen, ez bago bere posizioan morala jetxingo zaio, eta energia baita ere kontuan izan behar dezue. Gauza horiek, eustet, energiak agian, energiak forma fisikoak eta izainek eragiten du lesioetan esango nuke. Eta bueno, pues hori ez. Gero taktikak daude. Hemen dauzkazue taktikak. Kontuz honekin. Izen hauek, osea, postuak euskaratzerak orduan, ez eta aurkitu gauza gehiegi, informazio zehatz gehiegi. Orduan, inventak egon daitezke. Vale? Orduan, fijatu gehiago hemen, vale? Fijatu gehiago zelaian, eta hau saiatu behar naiz, dakin norbaitekin behiratzen, baina nik ezakit, eta ezakitzenik lagun dezaken, así que momentu zula dago. Bale, hemen aurkariak ikusitzak ezue. Eta aurre finitutako taktik dan, pues, hori ez, nole nahi ezuen jolastu eta bar. Baita ere egin dezakezue, ustet, honi ematen dala, ez, bueno, berren. Bazegon moduren bat, taldearen taktika garkatu. Hemen, pues, ze joko motan nahi zuen, ea pase motzak edo pilota luzera jolastuko ez zuen, pase motza gehiago gustatzen zait, baina ezakit ere zuen bat flipatu naiteke, noen. Bari, nolako markajeak, urruntzea, presioa egitea, bueno, eta hori. Gero, sinatu. Hemen dauzkazue fitxatzeko dauden pertsonak, ez? Osa, hauek daude salgai, vale? Orduan hemen daude salgai. Idazkaria daukazue baita ere, eta idazkariari egin aldiozue adina adibidez, zerakit. 28-45, vale? Eta bilatu. Eta bilatuko izkizue, eta hartuko zaizkizue batzuk, irizpideoien arabera. Justo niko egin detena tontakiri bada. Osa, berez, logikoa da bataz bestekoa edo posizioaren arabera egitea selekzioa. Baina, bueno.
baitere hemen daukazu kontratoren azken urtean dauden jokalariak eta talderi gabeko jokalariak. Pues lagundu zuelako, pues, gutxago gastatzen, eta bar. Vale. Hemen ikusten duzu, pues, edukiera, zenbat jende dagon, uste dauden, dagon kapazitate totala. Hau da, zenbat jende jundan, eta hau da, zenbat diru bildudan, eta saldutako iragarkiak ere. Vale, perfecto. Lesionatu bat daukagu. Orduan, hemen sendagelara goaz, eta sendagelan osatzen denbora laburtu dezakegu, erdira eramaten du normalean. Vale? Orduan, hau kendu beharko genuke eta jarri beharko genuke beste norbait. Adibidez hau. Vale, zer gehiago dago? Jokalariak. Jokalarietan, pues daukazue hemen urteak guztira, vale? Eta urteak faltan. Pixkat inventadak dira, porque claro, es que nik terminabok ez dit inoiz ikusi euskera, ez orduan, nik jarritut gutxi gara bera ulertzen ditunak, ez? Min ikusten duzue. Urte faltan, vale? Eta kontratu urteak guztira. Orduan, bat daukatenak, esan nahi du azken denboraldian daudela. Bakizuenez, beste norbaitek fitxatu ditzake doan, urrengo urterako. Orduan, kontu zibili horrekin, berritu. Nola berritzen dira? Bueno, pues, negoaz, hemen jartzen daude aukera ezberniak, ez? Berritu, salgai jarri, kaleratu. Berritu ematen badiogu, hemen jarri ezakezuena ezuena, urteko soldata, eta kontratu urteak nola gaztean, 19 urte ditu, pues, 7 urte, zazpi urte adibidez, vale? Jetxiragatik askatasuna, berritzeko partidak, eta helburuak lortzagatik saria. Ni jetxira askatasuna beti jartze diot, porque kaiz naiz, konsiente naiz, kaiz naizela, eta orduan, pues, vale. Ikusten dezuenez, partiaren simulazioa oso simplea da, hau dago, lehen zatiren erdian, deskantsoan, inditzakezue aldaketak eta taldea, pues igual esaten dezue, jo, pues, kendu nahi dut Víctor Aznar eta nahi jarri Ruben Domínguez. Komunizait, pues ez dakit. Bueno, egin dezakezuela, vale? Taktikak esan dezakezue nizerakit, taldeen taktikan, ez? Esan dezakezue joko erasokorra, porque goaz 0-0 eta hori, ez? Eta igual pasen motz gehiago eta hori jokatu, bai? Eta igual presio altua. Presio altua eta presio basua beti, baina presio altua suposatzen dela bestearen arean presionatzea hori, orduan bai. Vale. Bueno. Ez da beti ondo deratzen, baina hori da bere grazia, ez? Hemen ikusten ez aurrekontua. Aurrekontuarekin ibili behartzate pixkatadi, pues hori dalako azkenean, erakutsiko izuena, pues, zer egin dezakezun eta zer ez. Berriteko egindako, hemen akats bat dago. Hau konpondu behar dut, abara argazki aterako jot. Bueno, posible. Berritzeko egindako eskaintzak ez du jokalaria asetzen, vale.
jolasten jarretzen duzu, bueno, pues partida galtzen noa. Kau, hemen kontuan izan behar da, igual taktikak joitu ditu dela, eta taktikak igual mantentzen diala. Ez, gure erdia igual, ez? Jo, eskizakit. Gure erdia jarriko. Bueno. Orduan, hemen esaten digute igoera da gure aspirazioa, bale? Osa, guk inbar duguna da, helburua da igoera. Orduan, igoeratik urruti balima gaude, boteen gaitzakete. Bereziki, igoeratik kanpo bukatzen badagu, boteingo gaituzte. Zein da asuntoa? Modu honetan, manager esan dut, ez? Modu honetan, botarren urrengo urtean sartu zaitezke, bestean ez. Bestean, botatzen bat zaituzte, igual inkluso bukatu egiten da, ez nez gogoratzen. Baina ez, batean dependitzen du zure emaitzen araberako ofertak egiko dituzu, eta bestean, urtero hartu halko ez du zune ezun taldea. Orduan, naiz eta bota, jarraitu ezakezu kaizartzen. Egia da, geldituko zaila langile gabe, eta martxan zeneukan movida guztia, eten egingo dala. Baino, dirua geldituko izaten berdin, eta guzti hori, bale? Bale. Bale, hemen zerbait dago. Ikusten da, nabarmen, zerbaitek ez dula funtzio... Joder. A ber, neukan defentsa bat atezain bezala normalago lasko sartzea. Gutxi sartu izkiat, Egia baitaren nire baino maila altugokoen kontra jolasten ningola. Hau agien izango da ligako bigarren partida. Vale, a ber. Golasko sartu dituzte. Zerbait seguruenik gaizki daukat. Bueno, egia esan bideo da gehiago ikusteko, eta ez horren beste, bale, hemen hau dago... Claro, eski daude, ez dakit zergatik, daude aldatuta posizioak. Ez dakit ze momentutan aldatu dituan. Baina, a ber. Osea, ze kresto pasatu hemen? Ez ditu lertzen. Aurrelari bezalago atezain bat, eskizetu lertzen ze pasatuan. Horlako zerbaitek nik uste... Horlako zerbaitek nik uste... Ez. Horlako zerbaitek nik uste emaitza hobeak eduki beharko lituzke. Bueno. Ikusten dezue, aldatzen dala asko, Osea, egia da, akatxitontoak izan diala, ez dakit oso ondo nola gertatu dian, baina ikusten dezue, pues nahiko eragin daukatela. Bueno, orain behintzat egonkortu da eta ez dituzte kreston liak egiten, ez? Ez nuke esango... Hau horrela, igual. Baina ez nuke esango ezer gehiago indezakeanik. Igual behiratuko nuke, lehen sandetena ez, forma fisikoa, 40 inguru balin badago norbait, ojo. Eta hemen ere energiakin kontu zibili, energia gutxi daukatenean, aldatu eta deskansatzea. Borja Vázquez eta Rubén Sobrino hortxe. Vale? Ojo, zaila hasi da asuntoa.
Hemen igual, plantatu beharko nuken zerbait da fitxatza jokalari bat. Kau, zein fitxatzen dut? Saiatuko naiz honekin, ez da biablea seguruenik, baino nik uste saiatu behar naizela, porque jokalari honek pues lan asko indezaken ere alde. Vale, justo realari irabaztea bastante curiosa, baina bueno. Ui. Vale, lehen galdu indet, pasatu intzait, eta orduan ez dakiz gertatu da lenguarekin. Orduan, taldean behiratukoet. Vale, Lorenzo Bernasconi hartu det. Orduan, sartu ingoet. Hemen. Vale, eta entrenamentua, claro, noizamen berritu behar da, zen bestela batzuk ez dira sartzen. Igual ere, jokalari asko denean, igual selekzionatu behar dituzu batzuk. Igual esan behar duzu, Lorenzo Bernasconi bale bago. Izartxa daukatenak dia jokatzen daudenak, bale? Jokatzeko postutan daudenak. Orduan, hauek bereziki entrenatzen egotea edo bentzet gehienak entrenatzen egotea. Igual denak ez, porque suposatzen dut baita ere, hau da nire teoria. Mira, suposatzen dut, entrenatzen bali badu denbora guztian, rebentatu ingo dituzula eta orduan horrek lesioak ere eragin ditzakela orduan. Suposatzen dut ez dela ona beti entrenatzen egotea. Vale? Hau da errege kopa, jartzen du erregaren kopa, lehen jardunaldia. Bueno, supongo horla izan, vale. Jardunaldik ahi jola orain kopa. Joder. Zer gertatzen da orain? Haiek pasatzen dira o zein pasatzen da? Ez du jartzen ez. A ver. Vale. Pues ondo, pues kanporatu izan da. Errege kopa bereziki gaizki ematen zait, baina oso gaizki ez dakit ez dut ulertzen zergatik. Jo, ligan baino erresago irutzen zait, kopan ondo ibiltzea. Bereziki, maila askoz baxuagoko norbaitekin nari zenean, ez? Bueno. Zenbarren, no? Zilkapenean. Ojo, gogoratu behar da, lehengo biak igotzen diala, 3, 4, 5 eta 6 dijoaz playoffera, osak ez egigarren gelditu behar naiz gutxienez. Vale. Vale. Vale, honek asko lagunduko dit. Egia esan, nik uste bultza handia, vale. Orain oso helburura gerturatzen noa. Vale, Ruben Sobrino kendu diate, hau izango da gatazka, zen Ruben Sobrino asko jolastu du. Ruben Sobrino gatik jarrikoet, joder, Chris Ramos bastante hobeto dagoela momentu honetan, eta garbitukoet, eta Chris Ramos, vale, ez dago entrenatzen oso ondo. Vale, ez terrepeiratu berrun, bai, jokalariak, karo, kontuan izan, oza, ni demoraldi bat dakar jolastukoet,
dalako erakusteko jokua. Baino, kontuan izan, hau guztia juningo diala, vale. Orduan, printzipioz egon beharko nintzateke berritzen, pixka bat ez, horren pendiente ez gelditzeko jokalari gabe. Ez diot kasu asko ingo. Vale. Bueno, ojo, hemen arazoak eukitut. Vale. Gainera hau gaizki dago. Plantatuta. A ver, ez. Horrela. Hau, hor. Vale. Hori da. Horen bai. Vale. Partidua etenda ez dakit zergatik. Honegatik. Lesiogatik. Zen. A ver. Bueno, hortxe goaz. Igual lehengo buelta bakarrekan ningo betez, zen azkenean. Bai, ez detena probatu da Gazte Akademiarekin, eske nola ez dian hobetzen. Bueno, pues Gazte Akademiarekin izango zen hori, ez? Hemen markatza dituzun gauzak, pentsatzen dut sarrerak izango diala gehiago defentsarako, jaurtiketa eta amaiera ez dakit erdilariak edo aurrelariak, baseak erdilariak gehien bat, supongo, driblinea ez dakit, berez. Ia dozein, ez? Bueno. Bueno, ze izan dago. Ze lapurreta klase izan da hau. Bueno, vale. Joder, Zaragozako que se irabazten ez da bideojokutan, tío. Vale, hortxe noa. Zaragozakoak benetan joituta, Ez dakit non dauden hemen, baino. Bueno, aurten ez dakit nola joa zen, baino. Daramatzate urte batzuk, bastante... Erabakiak eta entrenatzailea. Hemen eskiz dago gauza asko egiteko. Babesleak aktibatzen danean, hemen aktibatu halko da ze sponsor nahi dezun, tipo telebistekin kontratuak, eta holako gauza pentsatzen dut. Bestela dimititu indezakezu, pues ez bazaude gustora edo gaizki bazoaz edo dana alakoa. Ikusten ez du dirua goraka dijoala. Osea, berez, honek esan nahi du, gastatzen ari naizela, sartzen ari naizena, baino gutxiago orduan gorantza dijoa, orduan horrek etorkizunean jokalari hobeak ekartzea ekarri ezake. Gehi gero salduitzak ez duela eta barre. Zorra. Bueno, ben Chris Ramos kendu diate, bota diate. Vale, Ruben Sobrino gatik aldatukoet, entrenamentua berriz ere, porque entrenamentuarekin hori, kontu zibili behar da. Gogoratu energia baita ere begiratzea. Hemen, ojo, ez nintzen fijatu, energian bi hauek oso gaizki daude. Javi Ontiveros eta Borja Vázquez oso gaizki daude. Orduan kendu behar ditut. Eta forma fisikoan ez da bat gaizki.
50 bera hasi kezkatzen. Ni saiatzen ez mantentzen 50 gora. Vale, orduan Javi Ontiveros eta Borja Vázquez. Vale. Ui. Vale, Javi Ontiveros aldatukoet Jose Antonio Larrosagatik. Eta Borja Vázquez aldatukoet... A ver... Carlos Benandezengatik eta Brian Ocampo baitare. Dago hemen. Igual, honegatik aldatukoet. Vale. Orduan. Joder, Iker Recio, cuando botellate orain. Sufritzen. Vale, akademiara gazte bat iritsia. Hemen dago, orduan ikusitako ez? Bataz besteko 37. Zein da arazoa. Nola oraindik ezinean entrenatu, 37 geldituko da. Orduan, ez dit merezi, zergatik. Osea, 37 saltzen baduzu norbait inorrek ez duelako hartuko. Gaina zure interesatzen zaizu hemendik. Edo A, jokalariak hobetzea, osea, iristea puntu batera zeinean maila altua emango duen eta sartu dezakezun 11koan, eta bestea saltzea eta horrekin diru ateratzea. 37ekin ez du zer ez bat ez bestea ez duengo. Orduan, ez dit interesatzen. Berriz markatu eta bilatzera. Momentu honetan esango nuke nahiko sinmasekoa dela gazte akademiarena, porque ez diaterako izarrak. Ez diaterako izarrak, eta zuk izarrak behar dituzu, porque nola ezin dituzun entrenatu ez dia hobetuko, orduan. Momentu honetan ez. Baina, gogoratu, early access da, eta pues Leicester agian batxukunagoak izango dira, ez? Vale? Ojo, energia hemen hasi da flojeatzen. Vale. Vale, entrenamentua emango jot berriz. A ver, ari naiz, igual pixkataz jar jolasten. Ez dakitelako ere zenbateko detentzio, oza, zenbaterako detailearekin nahi ez zuen ikusi, baino nik uste ulertzen dela, ez jokoa, oza, eske PC futbolera jolastu bat ez du, oso familiarra ingo zaizuia guztia. Estadioa dago ere, ez eterakutsi lehen, estadioan inditzak ezue gauza ezberdinak, bat da berritzea, eserlekuak handitu, oza, eserleku gehiago jarri. Hemen ikusten zuen, pues, dijoala, prezio, oza, kostua igotzen dijoala, vale? Vale, sarreren prezioa baita ego ezakezu eta iragarkien prezioa. Honek eraingo du asko, zuen gaitasunean. Kao, zer gertatzen da. Geroz eta sarrera prezio altuago izan, orduan eta jende gutxeago jongo da. Baina, joko nahi azterete egiten, eta ari balin badazuen taldea irabazten partidak, probableagoa da jendea jutea. Vale, orduan pixka bat hor ekilibria. Iragarkien prezioekin berdin. Goian zaudenean, iragarkien prezioa igo, porque honek emango izu benefizio asko, porque enpresek nahiko dute. Osa, gauza nahiko logikoak dira, ez? Orduan, pues hori. Horrela. Eta estadioa berrizen datu dezakezu. No Mirandilla jartzeko nahiko lan egontzan, así que no Mirandilla utzeko eta.
Hemen ikusten duzu, ikusezak aldaketak egin da, haber ze eragin eukidun. Kauen kontan euki gastuak handitu diala, Gastuak handitu dira, iraziet, 619.000 jaso ditut. Vale, ondo. Egia esan, hainez pasatzen oso azkar, baina eske... a ver... ojo, hemen Ruben Sobrinoekin. Eta Ruben Sobrinoen ordez jarrikoet Luis Morales. Ez naiz egoko, ia seguro. Zenbagarren jardunaldian gaude. 31, bueno, ia bukatzen nahi naiz. Osea, que bukatuko denboraldia eta listo. Ikusten duzue, igoetela eza jende asko juten. Kao, hor irabaz gutxi. Irabazten nahi naiz, partida batzuk, baino inaiz gutxi gora bera mantentzen, baino ez nago... Ez nuke esango ratxa positiboan nahonik. 6. nago, hortxe, osea, justo nago momentu honetan promoziorako. Nahiko urruti daukat igoera automatikoa. Bueno, vale. Honek laguntzen du, beti laguntzen du. Vale, hemen daude Europako kopako irabazlea, txapeldun ordea. Jose alemana. Finala. Vale, laugarren nahiko urruti. Osea, ez detuzten ere ligadanik lehenengo bi postutan galitzea. Baino, bira Zaragoza, ojo, lehen itzein detaietaz eta gero. Suposatzen dut ibiliko naizela sufritzen promoziorako. Vale. Bueno, igual idakartelen, ez? Hemen dauzkat batzuk abandonatituenak lehen eta igual berreskuratu beharko nituzke. Ruben Alcaraz dago zaurituta, ez dakit sendatzen jarri egiten. Ba, sendatzen... Ui. Zergatik... ez barkatu Pablo Barea da. Ez dakit ze pasatu da nor. Vale. Ojo, Chris Ramos igual, Eta igual... Hemen... Claro. Hijo, es que iban a lejos, tío. O sea, sí. Puf. Zelako perezotea. Igual, Ismael Alvarez jarrikoet ezagitela zindan, baina, iban a lejos baino beto. Vale. Cultural leonesa... Vale, super klabea. Hemen pixkanaka igotzen dijoa. Eske da... Oendik nire ustez notatzen da early accessa dirua generatzeko zaudela horren beste aukera. Osa, nik uste komplejidade pixka bat igo behar zaiola. Ez da egin behar Football Manager, vale? Bi gauz ezberdin dira, baino egon behar dira aukera ezberdinak, pues hori ez, juvenilekin entrenatu, modu ezberdinak, dirua sartzeko, oza, diru sarrerak izateko modu ezberdinak, horrek emango dio askoz rollo gehiago. Vale. Hortxe nago. Vale, orduan, goiko ligatik ia, ez naiz zer hori oraindik, baina bai,
Uf. Claro, es que sartzitu de repente. Olako ratxak da... Mira. Eski ikusi ez esan dut. Galdingoet ikusiko zu, galdingoetela. Bueno, complicado, Complicado. Kampuan nao, hiru jardunaldin faltan egia oso gertu nahola, baina bueno, a ver. Mirandesekin eta Kordobarekin borrokan, partida irabazi behar dut. Ez beti irabazten fuera, ez dago aukerarik. Partida irabazi behar dut, eta beste norbaitek galdu edo berdin duen behar du. Posibilitate txiki badago, baina ez. Bueno. Posibilitate txiki bazan berdintzea eta aberaxea edo horlako kristoren batengatik ni zilkatzea zigarren. Baina, vale. Kaleatu ez naiz. Irakutsiko izuete orain, claro, botein haute. Baina, juten ez unea, bueno, a ver, igual hor lehen behar da. Eta hemen, hemen, vale, kaiz dago. Orduan emango nioke, eta jarraituko nuke. Ya está. Hori da asuntoa, eta listo. Eta bueno, hau izan da guztia. Espero honekin pixka bat aklaratzea nola jokua, zertaz di joan, ze espero ezakezuen, baina nik pentsatzen dut PC futbol jolastu balin badezue, nahiko antzeko egingo zaizuela. Egia da, beti emaitzara jolastu behar dezuela, ez dagoela partida ikusteko zegoen aukera, edo horlako ez dago ez interaktiboa, ez nesgoratzen beste nola zamio, zegoen bat, txapak ikusten zenitula, hori ere ez dago, baina niri balio dit, eta iruditzen zait interesgarria dala, ikusi behar da, nola juten den asuntoa garatzen, eta divertigarra izan daiteke bat baino gehiago entzako, así que bueno, eta euskeraz. Hau izan da guztia. Ja, hau bai aplikatuta dago euskerazko itzulpena, osea, jokuan sartu eta hizkuntza aukeratzen duzu, euskera jartzen duzu, eta listo, ez duzu ezerrez gehitu behar, ez. Ja jokuak berak dauka euskera. Así que hau izan da guztia. Futbol manager bat euskeraz jolastu nahi dunak, pues badaki. Eta norbaitek ezagutza bali mauka zuzenketetan laguntzeko, eskertuko nuke pila bat laguntzea. Eskerrik asko hau ikustagatik, eta aurrengo arte.